Kaixo, gaur jarraituko dugu OpenShot programarekin bideoak editatzen. Baina gaurkoan aukera aurreratuagoak azalduko ditu. Lehenengo gauza, aurrekoan ez genuen esplikatu, egin beharko genuke ze bideo formato nahi dugun, hautatu profila. Eta hemen agertzen zait, zelako tamainan egiten ari naizen. Nik nahiko banu kalitatea handiagoa edo bideo handiago bat egin, adibidez proportzio berdinetan, hau aukeratuko nuke. Baina kasu honetan nik jarraitu nahi dut honekin. Hemen dauden aukerak. Nik ematen badiot klip honi eskuinekoarekin, aukera batzu dauzkat, adibidez ikuspegia horrela ikusteko, baina aukerarik interesgarriena klipa moztearena da. Nik nahiko banu zati honetatik, hasiera, zati honetara, amaiera aukeratzen ditut, hasiera eta amaiera, eta hor, klip horren barrundik, zatitxo hori, aukeratzen dut, eta sortuko zait, hemen, sortu zait, itxiko dut hau, sortu zait beste klip bat. Kenduko dut, kendu, eramango dut lehengo biztaratze formara, horrela nahiago dut ikusteko. Orain joango naiz audiora. Audio hau aukeratuta daukat, eta nahi dut lehenengo gauza modu egokiago batean ikusi. Biztaratzea emango diot eta uin formatoa. Hemen uin formatoan ikusten. Bi gauza egingo ditut. Audio guztiari volumena jetxi, eta sarrera leunago egin. Edo amaiera leunago. Eskubikoarekin, volumena. Kliparen hasieran, irekitze, motela. Pixkana-pixkanan joango da. Eta amaieran, izte motela. Orduan sarrera bat eta irtera bat. Eta guztiari jetxiko diot ere volumena. Zer nahi dut bideoen audioa entzutea eta beko musika hau fondo bezala gelditzea. Volumena, klip osoan eta 100%. Listo, audioekin hau da garrantzitsuena. Aurrekoan azaldu genuen moztu nola egiten den. Hemen jarri eta honekin egingo genuke. Orain pasako gara bideoetara. Hemen jartzen banaiz, hemen daukat bideo bat, eta hemen beste bat. Askotan gertatzen den gauza da hau. Ikusten duzue hemen dagoela marra beltz batzuk dauzkagu, eta hori konpondu behar du. Nola konpontzen du? Bideo formato diferentea delako. Aukeratzen dut, emango diot eraldatu. Ikusten duzue nola agertzen diren puntutxo batzuk. Ni puntutxo honi heltzen badiot, eraman dezaket ona. Horrela, baina zer egin zait? Deformatu. Nik proportzioak mantentzea nahi badut, helduko diot ertzeko honi, eta kontrol tekla sakatuta daukadala, proportzioak mantenduko ditu. Akats bat egin dut eta ondo etorriko da ikasteko. Zer gertatuko da hemen? Hau kursorea neukan hemen, puntu berdetxo hau sortu den lekuan. Eta orain ikusten dependiendo de su tonelaje. Pixkanan joan da onera. Baina nik nahi dut bideo osoan gelditzea. Atzera egingo dut. Emango diot kursorea hasieratik jartzeko, hortarako xaguarekin ibili beharrean, honi eman ezkero, joaten zait hasierara. Orain, ikusten duzu dauzkadala puntotxoak. Ertzekoari heldu,
kontrol daukadala, proportzioak mantentzen dizkit, eta orain When it comes to this. hasieratik daukat modu egokian. Gauza gehiago, argazkiekin ere berdina egingo nuke, hemen dauden zati horiek, eraldatu, hemen deformatu dezaket eta ez litzake antzemango, kontuan euki egiten badut proportzioak mantentzeko zati bat jango dudala goran eta beran, hori bai. Gauza gehiago. Hemen animatu. Animatu da bideo hau nola sartuko den edo amaituko den. Animazio batekin zerbait eginda sartzeko edo ateratzeko. Adibidez, pentsa dezagun kliparen hasieran. Nahi dugula ertzetik erdira sartzea. Albo batetik erdira sartzea. Goitik erdira. Goitik dator bideoa. Mango diogu horrela. Joaten bagara ona. When it comes to this. Hori da. Eta horrela beste aukerak probatzen joango ginateke. Gehiago. Biratu. Batzutan gertatzen da, mobilarekin ateratzen dutela zutikako formatuan eta buelta eman behar diogula bideoari. Vale? Mango diot eskuinea eta jartzen da alderantziz. Atzera emango diogu, ondo gelditzeko. Diseinua. Nik nahi badut laurden bat, goiko ezkerrean ikustea, orain ikusiko dugu, ikusten duzu, txikian gelditu da. Honez zertarako balio du? Nik jarriko banu hemen, ikusten dut, bata bestearen gainean, ikusten dut bideo hau txikian hemen goran. Posible da hori, erabili daiteke. Gehiago, diseinua esan dugu, denbora. Batzutan nik nahi dut kamera azkarra edo erabili. Aurrera, atzera ere egin daiteke. Begiratu nola jarriko dudan. Emango diot asko, 8 aldiz gehiago, eta joango da oso azkar. Atzera eta atzera emango diot, lehen bezala usteko. Bale. Kamera motelean ere, berdin, denbora motela ere aukeratu dezaket. Volumena, bideo honen volumena egingo dut, lehen audio honekin egin dudan bezalaxe. Posible da, batzutan gertatzen da bideoetan volumena baxu gelditzen dela. Orduan, igo daiteke ere. Hemen, gertatzen da, klip osoan, beti ematen du jaisteko aukera, baina igotzeko ez. Nola konpon daiteke hori? Aukeratzen dut klipa, propietateak, eta hemen ateratzen zaizkit propietate guztiak. Eta hemen beheran ikusten baduzue, dago bideo zati honen volumena. Nik jartzen badut, bi klik egin volumenean, eta bi jartzen badut, intro, honen volumena bikoitza izango da. Beste aukera, azken aukera izan daiteke hau. Berezi audioa. Hau da. Hemen dago bideoa bere soinuarekin, orduan alde batetik bideoa edo irudia gelditzea eta beste alde batetik bere audioa, bi pista ezberdinetan. Egokiena klip bakar batean, bestela bi pista sortzen ditu eskubiko eta ezkerrekoarekin, beraz klip bakarra
esango diot. Eta hemen ikusten duzue, hau da bideoa eta hau da bideo honen audioa. Nik ona eramaten badut, hemen entzungo litzake lehen bideo hortan entzuten. Look at it from the front, and you see that proud. Vale, eta bukatzeko hemen aipatu hau. Hemen pista gehiago sortu nahi baditut, honekin ere egin dezaket, baina hemen eskubikorekin egin ezkero, gehitu pista gainean, gehitu pista beran, izena aldatu, eta gauza hau daude. Besterik gabe, honekin bukatuko.